Gaur esnatuna eta esan dut, zebazet kasteatzen CSGO-ko partida bat. Ez dakit kasteatzen eta CSGO-a etzait bate gustatzen. Pero zatik ez. Prest zaudete? Ni ez, baina guaz. Ni bezala baldin bazazte eta CSGO-etaz ez baldin bakizute ezer, jakin berdezuten gauza bakarra da, daudela bi talde. Alde batetik terroristak eta bestetik polizia. Bost, bider bost. Bost bider bost. Bost bider bost. Bost bider bost. Hogeita mar. Bueno, bost pertsona naur. Terroristak dienak inber dute bomba plantatu eta aguantatu bomba esplotatu arte. Eta poliziak inberduna da bomba hoi plantatu inbaldin badute desaktibatu. 13 ronda irabaztea iristen den lehenengoa irabaziten. Oso konzentratua, irabazin berda. Bueno, hementxe hasten da partidito. Beroketa. Oain bai, hortxegoaz, hor da biluzkoi. Aurrea, jute. Lehenengo kila indu euskoiek eta ordoa beste txokito baten bila ea norbait topatuko duen eta aurra galdu dugu. Hor da biluzkoi eskuak berotzen hemen pertsonaia ze altzu, zuk baita pertsonalizatu? Bigarren ronditan aurrera ingo dugu, lehenengoa ez da ondo atea bino bigarrena guria izangoa. Он с Мактеном стоит там аккуратно, он нравится. Вау, Мустафан Дарстайн маркаторе. Push! Hirugarrenak ingoaz, konfiatzen dugu. Esniki. Bomba batek ipurditxoan jodigu. Ez dakigu zer gertatu den, ez dugu inorril eta atzeakagoaz. Estrategia aldatuko dugu eta beste puto batetikan pasako geha. Oi! Alo loko da sartzen. Bat bera? Bomba kolokatu dute, 40 segundu aguantatu behar ditugu. Lau huts. Zer da? Esego? Edo zirkua. Rondantan granadak, probatzatik, ez? Aurrekotan gaizki junda ez da badugutata. Pues igual oain, zeu zer hortzut, Venga ba, 5. ronda, 5 huts, 6. lortuko dugu. Bueno, jarraitzen du batek biziriko haindik, Ekipo, baietz, konfiatu. 5 kilko ditu, beak bakarrik. Pom. Ba, listo. Zirkua. Hortxegoaz. Oaingoan bai, bera sartzen saiatuko gea. Riflea eskutan duela diju euskoi hor, eta... Zenbat ordu dituzu joko hontan? La bizitza zemuz? Venga, ba, oain, bai. Granada guztia jandu eta venga, lotara! 13 ronda aguantatu behar ditugu, ez? Ja bakarra 5 baltadea. Lasai, segituan bukatuko da infernu hau. Hile egin duna! Zegatik hor beste bat! Zortzi bat! Pasilloaren bukaeran, zai. Mendator! Alda surrenderin joku hontan? Bakar bat dago beste ekipoan bizirik lortuko dute 3 versus bat hau irabaztea. Isilik denak. Bomba landatu du euskoiek. Betzibi! Oi, aburura, tirito bat, eta beste bat! Hortxegoaz, berdin zaigu dena total, ja. Bi amaika, pum, venga, ba, etxea. Tiro bat buruan, eta beste 3. Biziriko haindik? Hortxea, euskoi! Partida sufritu honen ondoren, esan berdizuen goza bakarra da, eskerrik asko, hau aguantatzagatik.